Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri Ur eta Lur saio honetara. Gaurko hontan berara etorri gara eta Harri Maritorenarekin egongo gara eta gero haizea belarra ere elkarrizketatuko dugu. Ea ze kontatzen diguten. Bueno, eta erran bezala, Harrirekin elkartu gara, berak betizuak eta potxokak dauzka, eta honen inguruan hitz egingo dugu. Egunon, zer moduz? Egunon, ongita zuek? Ongi. Bueno, hemen elkartu gara, zurekin hitz egiteko betizuei eta potxokei buruz, ze horiek dire dauzkazuna ziendak ez dela. Bai, hala da. Bai, nahi baduzu, igual betizuekin hasiko gara? Bai, problema be. Zergatik aukeratu dituzu edo betidanik izan duzu etxean? Bueno, betizuk ez jugu izan betitikan, nik 12-13 urte nitunikan nola erosi zituzten atxatosabak, hemengo auzoko bat ere, kendu bertzi jula, eta bueno, beureri pena maien zitela hori, nahi zituztela gelitu, gustatzen zaizketela bitxuk hauniz, eta bueno, hola seginen, eta orduz geroztik, pues ja... Bueno, betidanik ez, baino errateko moden txikitatik bai izan duzu orduan, pentsatzen dut arrazau ongi zautuko duzula. Bai. Txikitatikan guriak ez ziren, minon auzoko batena zienik ere beti lenguzuta bilek, beti joaten ginen ikustera eta hortzen haitzen ginen, beti begira eta erdi gordeka eta beuro bezala hola ikusten, zei jentzuten eta zerretzuten iten, eta hori, eta bueno, hola azitxu ginen hemen. Eta orduan, beti zuen ezaugarriak zeintzuk dire? Bueno, beti zuen ezaugarri garrantzitsunak dire, umatzeko ez dutela bat ere problemikan, urtero umatzen direla, ez dutela faiorik ginen apenas. Baten bat tartin izorratzen alda, minon normalen umatu ondotik izaten da hori pasatzen denik, minon umatzeko tenorin beti denak ongitzen dira. Eta bueno, gehien bat du rustizidadia erratzen dugunago, bueno, bertakoa dela eta bertako mendin ezaugarritara pues, egiten dela, bera. Orduan, bertako mendien ongi bizi da, ez? Edo ongi iten da? Bai, bertako mendian urte guzia laguntzarik gabe azitzeko eta bizia aurrera, aretzia azitzeko eta bizia aurrera taitzeko gaitasuna duen arraza bakarra dela pues, argi ikusten da. Bai. Eta, bueno, hau ikusita, galtzorian egon da, edo ez dakit oraindik ere hala dagoen? Bai, galtzeko beti dago galtzeko zorian betizua. Bai, jendi ez da animatzen betizu kazitzera. Azkenen ulerkorra da, pues, basak bezala izan du dire guain arte, eta dauden lekutan ere bai ez dute laguna unitzik, pues, bueno, beraien izateko manerangatikan, hola azitu edo delako. Eta uste duzu horregatik dela jendea ez dela animatzen betizuak izatera? Bai, jendea ohitua dagolako basak ikustera, eta ez dago ohitua ikustera, bueno, pues, baserritarrak kaso egiten dugun betizu talde bat, eta nola funtzionatzen duen, ze manejo duen, eta ze onura egiten duen egiten ekartzen duena, pues, bueno, betizuk ekartzen duena, hori, utzi dira alde batera, eta bakarra ikusten da, pues, txarra, eta horre ere ematen zaio garrantzik ego onari mino. Bai, azkenean, basa bezala edo betizua izenak ere ez, beldurtzeko erresa dela edo, horrek pentsatzen dut manejurako ere zailtasunak ekarriko dituela, ez? Bai, bueno, dena bezala azkenin kaso egiten bali mazu eta lantzen bali mazu berdindu betizua, berdindu pirenaika, berdindu edozein arrazako animalek azkenin egiten direla denak. Azkenin, ni beti erratzen du nagusin gauza dela bere animalik nolko diren. Hori, pues... Bueno, orduan, behiak ere nagusira egiten dire, eta mansotzen dire, edo ez? Bai, egiten dire, bai. Eta honiz gainera, bai. Jendik pensatzen duna, baina askoz ez gehiago. Eta hitzez eskertu dire bertzea edozein raza mino, bai.
Bueno, mezu positiboak ere badaude, Bai. Eta gero ere, ingurua zaintzeko ere aproposak izango dire, ez? Aproposa dire, bai. Bakarra hori, kontroltu behar direla unitz. Egunero inmartzaile kaso, azkerin nahiz mendian egon, pues, ahitz bitxo abilak dire, eta beti onera baten dire, eta aukera bali badute, sartzen dire bihar den, eta bihar ez den leku guztietan bai. Hori ala bai. Eta hori kontrolatzeko nola egiten duzu, Bueno, orain arte, pues, joarekin eta GPS batekin jakiteko non ibilki diren. Minon, guain dela jaute bat, pues, ingenuen apostua zerrakura virtuala paratzeko, probaiteko. Eta, bueno, nik uste hori izan lekela soluzioa agitza ona beti zuentzako. Gehien bat nik hori ikusten dut, bai. Beti zuendako, eta batez ere zuentzat, ez? Errexago kontrolatzeko... Bai, azkenin mantxo direnik manejatzen zara normalen. Ibili egiten dira honitz, minon horrekin mozten diozu, ez duzu nahi lekutera joatea, baserri ingurutara ez hurbiltzeko, edo bertze sorotara, edo lo que sea, mugak paratzeko goz bat haitz interesgarria egiten zaitela. Muga fisikoak jarri gabe, ez? Taldean libre, baino kontrolatu aldi berean. Bai, nik uste denentzako ona dela hori. Bai mendizalentzako, azkenin ere zerrakurak iztxugu jarri barrikan, beureri ikasten dute azkenin pitido baten gain horrekin buelta mamarra dutela, eta azkenin eta gu zukera jentzun, lasaitzen gara pixko ongi biltzen dira lekutan, eta zonaldeak ere hobeki garbituko dituzte pentsatzen dut, ez? Bai, hortako ere herramienta polita ezatzen alda, bai. Gero, mendizaleak aipatu dituzu, ez dakit, arazoen bat izan duzun betizuekin eta mendizalekin jendeak ongi kontrolatzen duen edo... Nik espreski ez du... Edo zakurrak igual, ez? Nik espreski orain arte behintzat mendizalekin ez dut arazo, hola, zuzenki ez dut izan benpin arazorikan. Bai deitu izan du diatela bertzinakin, neri erranaten zutela neri zirela eta ez dakitze, eta, holako gauza bai, itxe guztietan badire holko historia. Minon, nere betizuk normalin ez dute hori. Iken aldutela, klaro, baiet. Azkenin, behi bada eta bere instintu hor dago, eta betizua gainera bere barrena ez du aldatzen. Eta hori da azkenin esentzia eta berak duna. Azkenin urteetan ez dela aldatu erabatera, bertze arrazak bezala ez dira hartu eta manipulatu, izatzeko manera eta bizitzeko manera ez zai aldatu, eta orduan hori da, ez zaien egin barrera, nik uste. Bai, gainera ez, bertze arrazekin nahasi gabe eta jarrai dezala, ez, hemengo arrazak. Bai. Bueno, eta betizuak alde batera utzita, potxokekin hasiko gara, potxokak ze ezaugarri du? Bueno, potxokak dago pixkot, jendik ikusten du nikan potxokan kontzeptua ikusten du pixkot nahasia dagoela. Edozein poni txikiri horre normalizatzen zaio izena potxoka bezala, eta guk ez du hola ikasire inoiz ere, hemen beti izan du dire potxokak, guain indire ere bai asoziazio bat eta federazio bat eta historio Euskal Herri guzien, eta hor dezidituzun norbaitek bere garaien, edo ez dakit estudio genetiko batzun bidez, berez beltza dela, baina guk hemen ikusi duguna benpin, morfologikoki beti ikusi dugu guain erratzen duten animalien tipo berdinakuk, baina kolore gehigotakuk. Bakarra, guain ja beltzak behar dutela edo hori. Eta guk horik bai atatxik eta seguraski birratatxik eta denak izan dituzte bi hor tipo klase hori, eta nik hartu dut osabatik, eta atxatik, eta izebatik, eta denetik hartu dugu, azkenin itxeko raza, eta gero haitu nahiz ere kanpotik ekartzen. Badirela hemen gure itxin, segizu jakitera zenbat urteko genetika duten potxokak, bai. Orduan hauek bai txiki-txikitatik ezaututuzu. Hauek bai. Eta biligera honi itzoken ondotik, bai. Da leku aski txartan ere, bai. Eta zer moduzkoa dauen manejua? Betizun aldera du ona, agitzez gozoguk jartzen altuzula betizun minon. Minon nahi izan ezkero ere bai, itxen alduzula, bizi salvaje bat atitzen aldutela ere bai, lasai edarren. Beti ere, umatzeko eta ere ez dute arazorik izatzen bat ere,
Minon, bizi salbajin, era salbajin nik ikusten dut betizuk berezkoa gaitasun handigoa dula, superbibentzia gaitasun handigoa dula, eta zitzeko momentun deus lagundu gabe urtero iten aldizula aretxea lasai herri, minon potxokak ez dula hain holko errestasun hori, pues, bizi emateko urtero txiki batero, bai. Gehiago vigilatu behar da, edo... Ez, vigilatu antzeko egin behar da. Minon, bueno, nautran, bihorrak berezkoa ere du azitzeko kapazitatea txikigoa, bai. Bai. Eta inguruan larretan edukitzen dituzu, mendian solte ibiltzen dire? Bai, bihorrak egoten dire urte guzti hemen, Larun mendian. Eta neguan, guain udaberrien eta udan itxentxugun belarrakin, laguntzen diot pixkot. Hemen dikan gotxi joan eta, beti ja, beraien ordu hartzen dute, eta txaldeko bosak aldeko, tortzen dire denak. Bai, behiak eta hori, betizuk eta potxokak, eta, hola, betire kontroltzeko negun ere, eta berberi laguntzeko pixkot. Errexago, ez? Bai. Ja, ordu hartu dute, orduan GPS-erik ez dute behar? Ez, negun GPS-erik gabe pasatuko genuen errax, bai. Tortzen dire, badakite badago hemen, eta ez dira hitzorrun joaten. Eta udan? Udan, udaberrian izaten da umatzeko sasoia, eta guain tenoria da, azkenin nola bizi salvaje bat duten, semi-salvaje bat, mantentzen dute taldeko hori, manadako konportamentua hori da, bai. Zaldiak biltzen txu emiak eta kontzen txu berak, umatzen joaten diren egin berriz ere urrengo urteko estaltzeko, eta da konportamentu hola kuriosua. Hori mantentzen dute bai betizuk eta bai potxokek, eta ikusteko ere polita izatzen da, eta horra haitzen gara aztertzen pixko, bakoitzak badu bere nagusitasuna, bat izatzen da atzin gelditzen dena, jotzen diotena, eta hola haitzen dire, beraiek markatzen beren horik, bai. Eta ez duzu inoiz bertze arraza bat hartzeko ez dakit kuriosidaderik izan, edo... Bai, hauniztan izan jo lako kuriosidadik, bai. Kuriosidade minio gehiago, hauniztan igual desesperatu eta erratxeko, guokin zaigara minuen, Igual, ekoizpenera begira, ez, desberdintasunak egongo dire? Bai, hori da, azkenin, nik beti nahi izan dut baserritik bizi, eta haunitz aldiz pensatu dut aldatze, azkenin Nafarroan ere batxu jaka Navarra arraza, eta behitan Pirenaikoa, eta, beti izan da tentazioa, eta aparte Pirenaikokin ere proba inun, azkenin bakoitzak ulertu behar dugu hori, leku desberdinetan bizi garela, eta mendi bakoitzak badula bere tamainoko animaliak, eta azkenean horrengatik hautatu nituen hauek, eta, segitzeko. Mendiak animalia batzukin, eta animalia horiek mendi hortara edo inguru hortara ere egiten direla, ez, errexago igual. Hori da, bai, eta gehien bat ez da egiten direla. Hemen bertako animalik direla, eta beti saiatzen gara aldatzen gauzak ustez, eta hobera ari garela, haundigora joateko, produkzio haundigora behintzat, kilo kontutan lo que sea, eta, azkenin nik ikusten dut, markatzen digutela bide bat, eta denak, ikusten dugu, igual hortik joan barra denak leku berdinetik, eta, nik azkenin, pensatu dut alde erantziz, bai. Nik nire bideo egiteko, baduten kondiziotara jartzeko, eta baduten gauzetara hori egiteko, iruditzen zizkitela egokinak niretzako arrazago direla. Hemen bertan nik egiten ari naizena egiteko, bai. Igual zuretzat egokiena eta bertako arrazak ere zaindu behar ditugula, ez? Bai, eta gehien bat hauek. Potxoka gotxe joak da, minon betizua joak da beti. Eta hori azkenin, ez dakit, nik ikusten dut, behintzat nik aportatzen bali modu zerbait, nik egiten dutena hortxe izanen dela. Eta gainera laguntzen albali modu norbaiteri astera edo zen gauza, edo zeinek deitzen aldia, lasai ederrein laguntzeko, deusen trukin. Mezu honekin bukatuko dugu, norbaitek kuriosidaderik baldin badu, badaki non zauden, bai. Eta ea betizuak eta potxokak goiti iten duten. Bai, aitzungi. Mi esker honitz. Bai, zuri. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea.
Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Arizkungo Ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba, gasolindegi zerbitzua A eta B gasoila. Nekazal produktuak erosteko denda. Burdindegia lanerako arropa zein oinetakoak. Erramientak, konserbak, ardoa, gasna. Animaliendako botikak. Baztandarra kooperatiba zure zerbitzura. Bueno, erran bezala, orain haizearekin elkartu gara, eta berak erlankiko kontuak kontatuko dizkigu. Egunon? Egunon. Ongi, egun ederra da bata. Bai, haizu, erlanki eztiak, eta erleen inguruko kontuak kontatuko dizkiguzu. Nolatan hasi zineten zuek erleen mundu honekin? Hasi-hasieran izan zen gutxi batzuk, Mikelen gurasoak beti izan dutuzte erlauntza gutxi batzuk baratzean, polinizatzeko eta laguntzen dulako baratzeari ez, eta baino etxien ez da eztiak entzen ere uzten zien, dena beraien naturalki, eta Mikelen osabak bazitun batzuk gehiago eta ja eztia atetzen zien eta arek istripu bat izan duzulik, hasi zen Mikel pixkot, areri laguntzagatik, eta gero hori da. Eta Mikelen gustatu zitzaion, bere afizio bihurtu zen, eta bere afizio gero nere ofizio. Ez da plantxarra. Bai. Eta zenbat denbora daramazu ofizioakin? 2015 edo, hola hasi ginen. Nik orduan pixkote baitare ni sukaldaria naiz berez, orduan sukaldaritzakin ere uztartzen nuen pixko bat, eta ja buru belarri, errango nuke, ez dakit, 2020, bai, 2020 tikan adola, ja 100% horretara. Orduan ja baduzu denbora bat, ja ikasten aizarela eta ja arras martxan. Ikasi egunero ikasten dute, joaten naiz erlauntza eta erlategira barkatu, eta beti bada zerbait ere berria, eta gaina eske pasatzen zait, negatxa batzutan, igual ospatien erekin etorri eta erraten dit, gelitzen naiz, teteldo batzen erraten dit, ez da telebista, gelitzen eske gustatzen zait pila bat, ikasten dut pila bat. Irekitzen dut erlauntza eta eske dire iten dutela hain langileak eta hain eske izugarri iruditzen zait, ze metodikoa diren eta ze ongi egiten duten ikasten beti bada zerbait ikasteko. Kontatu duzu, ikusten duzuna telebista baten antzekoak hasi, ez? Eta zuk irekitzen duzunean erlauntza zer ikusten duzu hor? Nola lan egiten dute erleek? Ikusi dentik, batzutan, hori erraten dugun bezala da, montaña rusa batez, batzutan irekitzen dut, hola zenbat ez dita, hola zenbat ume eta hola, eta bertzian, ai ama, ze pasatu da, bota du erlakumia, hilda erregina, batzutan igual nik manejoan zerbait ere nahi gabe zanpatu dut erregina, edo erori zei kanpora, edo zerbait pasatzen alda, eta orduan urrengo rebiziorako erlauntza horrek egin du beti. Orduan arrautzen aldu dentik. Guk ere ez ditugu ere egun guziek berdinak izaten, beraiek ere pentsatzen dut ere antzeko. Hola da. Eta zenbat erlate egituzu ez, bat baino gehiago duzuela, bai ez? Bai, iten dugu pixko bat. Banatzen dugu Nafarro garaian hegoaldean, batzugu Tafaila inguru hartan, Baldorbako mendietan ez, Tafailan udaberriko eztia egiten dugu, han xarbota eta erromeroan loreakin gero eskobizu ere izaten du, batzutan gehiago batzutan, baina xarbota eta erromeroa beti. Eta gero handik eramaten dugu Puiura, han basoko eztia eitera. Eta gero hemen, bortzirita malerrekan, udaberrikoa akazia eta frutarbolena, eta udakoa, orain egiten ari direna, gaztainak,
sasoi, oraintxe bertan gaztainak daude loretan atope, eta eski jau saia bada, joaten zara gaztaino dut, eta kriston saia dago. Horren dire, atope gaztaina, sasiana ere, eta gero isigo añarra pixko bat ere. Orduan tokian arabera ez dira ere desberdina. Tokia eta sasoia. Ze, karo, hemen ez dago erromerorikan, nahiz eta udaberrian loratu, ez dago, orduan hemen erromeron ez dirik ezin da egin. Orduan begitzen dugu pixko bat ze sasoian, ze tokitan dagon, eta mugitzen dugu horren arabera. Orduan, horren arabera, ez daude beti erlauntzak toki berdinean. Ez, normalin ez. Eta hori eguraldian arabera ere mugitzen duzue? Eguraldian arabera ez. Edo sasoia bakarrik? Sasoia, bai. Sasoia hasieran udaberrian eramaten dugu, baita faiara eta bai hemen zunbilalde hortan egiten dute akaziana desente, eta hemen beran igual gutxixigo, gure tokian gatikan. Badire tokiak badela akazia gehiago, baina bueno, guk dugun tokian gehiago zunbilan egierran. Eta han eta failan bai pila bat. Eta gero ja hemen gaztaina eta bai pila bat. Gaztaina eta sasia. Eta orain eta failan ja daude deskansoan, ja puiura eraunen txugu ja segidan egiteko basoko estia. Eta puiun zenbat denbora edukiko dituzue? Bueno, uztaila egia da, oraindik ez dela abuztu arte dola, eske aldatzen da. Ez da kalendaria behitu, egutegia behitu, uda hasten da ekainako 21. Ofizialki oraindik ez da hasi, baina guri ja akitzen nahi zaigu udako sasoia. Orduan, eske ez da egutegian arabera, da pixkot, baina asteratik bertzera, izugarrizko aldaketa egiten du. Joan denela 2 aste egin zitula kriston beruak, hor igualen ziren moteldu. Osea, ez da, egin behar du eguldi ona, baina sobera bero ere, erliak bere energia uniz gastatzen du, pixkot erlauntza aireatzen edo, aire girotu lanak egiten, orduan indar gutxigo du ez egiteko. Orduan behar da berua, baina sobera ere ez. Sobera bero baldin badute, jausten dute... Bai, produkzioa. Beraiek beti mantendu behar dute, 35-36 buelta hortan mantentzen dute erlauntza barrenin. Orduan, klaro, kanpun bero gehiago egiten badu edo, lana egin behar dute aireatzen eta neguan kontrakoa, egin behar dute berotu. Neguan ez dago lorerik, neguan egin bartzaile jatera eman. Eta neguan ere ez dia egiten dute? Ez. Bueno, toki batzutan igual bai, guriak hemen ez. Eguraldiaren arabera ere ez, bero egiten baldin badu? Hori da, badire lore batzuk atetzen direnak neguan, baina ez diren nahikoak eta gainera negurako erlauntza txikitzen da izugarri. Erreginak jartzen du, baina agitz gutxi jartzen du arroltzia. Orduan, mantendu behar dute bero beraien bola hori ez, eta hortan gastatzen dute energia handia, ezin dire ateri, eta etzen dire pixkot baino gutxi, ezin dire ateri estia, nektarra bila estia egiteko, orduan, neguan bai jartzen diegu jatera. Lasaiago egoten die, bueno, lasaiago ez. Lasaiago. Zuek, bai. Guke lan gutxigo, beraiek lana egiten dute pila bat. Urte guzian. Gainera erlia da, animali bat agitz garbia, pasada bada. Orduan, beraien erlauntza garbi mantentzen, bero mantentzen, umiari jatera ematen, erreginari bero mantentzen, eske lan pila dute. Eta, nahi. Eta bi erran barnatzun, erle baten egunerokoa nolakoa izango zen? Badakit erle desberdina edo dela, ez dela denena berdina izango ez, baino... Erlia pixko banatzen dire, daude erlauntza baten baranen 3 erle mota, ez? Arra doemiak banatzen du, erlamandua da arra, eta erlamanduak batzuk fekundatzen dute erregina, eta jazta, fekundatuta hiltzen dire, eta bertxiak bizi dire, erraten dute, pixkot laguntzen dutela regulatzen temperatura eta, baina, bueno, gauza ondirik ez dute egiten. Eta gero, daude emiak direla, bai erregina eta bai langilea. Erreginan lana da arroltzia jarri, eta hori da egiten duen guzia, eta langilean lana da, klase guzitako lana desberdin egiten du, ez? Orduan, jaiotzen direlikan, oraindik ez dire egan egiteko gai, eta beren lana da umiari jatera eman. Orduan, kanpotikan polena eta nektarra biltzen duten erliakin egiten duten erleogia jatera ematen die umiari. Bertze batzun lana da erlauntza hori mantendu garbi. Bertze batzun lana da propoleoakin erlauntza seilatzea.
Eta gero ja pixkota hunditu ala, erle bat bizitzen da, hilabete bat 40 bat egun edo, eta orduan ja, bigarren astetik edo, ja hasten dire, gazteleraz, ez dakit euskaraz nola den, pekoreadoras edo ez, da, joaten dire nektarran bila, eta polenanan bila. Eta gero ja, bukaeran, bere bizitzan zikloan, eske bira ze listua diren, bukaeran, beren lana da, guardian lana edo, egoten dire erlauntzan kanpoan, eta da, kanpotik etortzen direnan erasoan pixko zaindari lanak egiteko ez, eta orduan, pikatzen, sumatzen balimote, batzutan uste duten heldu naizela kalte egitera, eta orduan pikatzen diate ez, eta hiltzen dire. Hori egiten dute, bere bizitzako bukaeran, hiltzen badire kanpoan gelitzeko. Erlauntzan barrenin hiltzen badire, garbitzaileak lan hori hartu behar du erlauntza hori kanpora teitzeko. Orduan, eske naturalki ere nola dauden prestatuak izugarria da. Naturalki antolatuak, ez? Antolatuak, ze antolatuak diren, bai, egia. Enterran duzu, adinaren arabera lan desberdin bat egiten dutela, orduan zuek ere produktu desberdinak dituzue, ez? Erlaen arabera, baduzu eztia, ez? Ezti desberdinak. Bai, sasoian arabera, bai. Zeintzuk dire, zehazki bai, hemen Malerrekan egiten dugu akazia eta frutarbolana udaberriko eztia deitzen diogu, eta udako eztia deitzen diogu udako eztia gaztaina sasi eta añarrana. Eta gero Antafaiakoa udaberriko eztia baita ere izena du, baina da erromero eta xarbota eta eskobizona, eta gero basoko eztia ez dela berez ezti bat, da gaztelera zerraten zaiona mielatoa, ez delako lorean nektarratikan egiten delako artearen ez da loretikan, da bere salbiatikan, eta orduan da potologo eta da densogo, baina bueno, deitzen diogu basoko eztia. Eta gero lore hautsa da, beraiek erliak, berak atzeko hankatan ekarki du itxekia, eta orduan guk jartzen diogulako rejila bezala, eta erortzen zaio, eta biltzen diogu, tal cual. Gero hori idortu eta olola. Eta propoleoa da beraiek erabiltzen dute erlauntza saiatzeko, ez gaixotasunik eta esartzeko, eta propoleoa antibiotiko agitz potentea da, eta antibakteriano, eta orduan beraiek erabiltzen dute, hori ez gaixotzeko, orduan gukiten dugu jarri olako rejila batzuk, betetzen dute beraiek dena propoleoz, eta gero guk horrekin tintura prestatzen dugu. Eta rejila hortatik bertatik? Bai, hori kongeladorean sartu aterializateko, delako txekikorra ez, resina bat da azkenean. Orduan, kongeladorean sartzen dugu gogortzeko, eta crash, eta gero hori alkolakintan hasi, eta mazeratu, eta hortikan propoleo tintura. Orduan, eztia, propoleo tintura, lore hautsa, erleogia ere egin nahi dugu, baina oraindik ez diote erabat ongi, hemen ez dago itura ondirik, eta ez diote erabat puntu hartua, ari naiz ikasten nahi naiz, nola... Hori da, beraiek, naturalki beraiek jaten dutena. Beraiek ez dute eztia olola jaten edo polena olola. Egiten dute kapaka, beraien gelaskatan sartzen dute polen kapa bat, eztia, polena eztia, eta buruak inola zanpatu, eta zanpatzi hortan egiten da fermentazio laktiko bat edo, eta orduan hori digeritzen dute hobekigo. Orduan errate dute hori guretzat, dela eztiaren propietateak, lore hautsaren propietateak, biek elkartuak gehi fermentazioa, omen dire... Propietateak onak. Bai. Eta harine saiatzen, baina oraindik ikasten nahi naiz. Eta hori adibidez, gu konsumitzeko, nola konsumitzen da? Eztia bezala edo nola konsumituko zen? A ber, erraten dute, oraindik erraten dute bezala ikasten nahi naiz, ez? Baina idealena omen da eztiakin nasi, eta gero ja hori hartu kutsarakadaka, ez? Gero badire bertze saltzen dirolako pikorrak, beraiek guk atetzen txugun pikorroiek. Oiek beriola goxokia bezala, azkenin da, ez da eztia bezain gozua, ez polena bezain garrat da bien arteko, orduan dire goxokiak hartzia bezala. Eta, bai, errateute adibidez, kimioak ematen dizun paliza horreri buelta emateko lagungarri bezala dela, nik guk hartzen dugu, baina oraindik ez dut komerzializatzen, ez diotelako puntu hartu egiten zait ondatzen da denborakin. Orduan, behar dut ikasi pixko bat, nola mantendu denboran, ez? Luzera, igual neberan gorde behar dela, edo deshidratatu polena bezala, hor, harin ez pixkote ikasten oraindik. Oraindik bueltaka nola... Bai, probak egiten. Bueno, eta bitartean zuek etxean konsumitzeko baduzu, Bai. ez? Bai. Eta gero,
dena ekologikoan Bai, beti, hasieratik. hasieratik. Hola ulertzen dugulako. Hori galdetu arnatzun, zergatik erabaki zenuten ekologikoan itea? Bueno, nik ez dute, nik guk ez dugu lertzen, zuretzat kaltegarria diren gauzak zure animaliari ematea edo zure baratzean, zu maskarilla patorrale mazu zure baratziari zerbait emateko, nola izango da onuragarria guretzat. Orduan, nik nire erliari ez diote emango pozoia, gero nik erlauntza hortatikan, ez da sartzen nire buruan. Orduan, ahitz argi genuen hasieratik hola egin nahi genula eta... Eta honitza hiltzen du ekologikoan ekoizteak? Zaildu, garestitu egiten du, adibidez, neguan eman behar den janari hori askoz garestikoa da, azukria kilo eurora ez daietzen, eta guk ematen digun. Posible da, zu prestatu torta batzuk ez, baina tortak egitea askoz lan gehiago du, eta garestiko da, eta orduan guk hauniztan egiten dugu erosi, batzutan torta egiten dugu, eta hartzetan erosi, baina guk apipasta bi hori ere, jaitxun 2 euro, segun sasoia, 2 euro terdi edo, agoten da kiloa, orduan, ja da, bikoitza eta gehiago. Gero tratamendua. Gure tratamendua, barroan kontra, zeu barroakin beti badu arazoak, inoiz ez dugu erabat barroa guziak entzia lortzen, eta tratamentua askoz garestigo da. Gero ere, zailago da tratamentua ere, badire batzuk igual funtzionalago direnak, baino bero piko hauekin kaltegarriago direnak herriantzat, orduan, gero bertzaldetik ere ekologikoan izateko, behar da zentro kasko urbanotikan 3 kilometrotara, edo kilometro bat en linea rekta. Eta horrek egiten du, gasoilan ere diru gehiago gastatzea, orduan da pixko dena, baina nahiko argi dugu hori dela. Hortan sinesten dugu, ez da inoiz izango zalantzan, ez dugu hori kenduko. Zu ikasten nahi zara, baina guk ere haunitz ikasi dugu zurekin, eta hurrengo aldi batean berriz ere elkartuko garelakoan, mila esker haunitz. Zueri, mila esker zueri. Hauxe izan da gaurko hontan gure saioak eman duena, espero dugu gustoko izatea eta hurrengora arte. Segi bizkor! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.